Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, elektrizitateko ariketa bat ikusiko dugu. Bideo honetan, omen legea praktikan jarriko dugu. Ikusten dugunez, 6 zirkuitu ezberdin ditugu eta guztietan tentsioa eta erresistentzia ematen digute. Beraz, guk kalkulatu beharko duguna izango da intentsitatea eta intentsitatearen noranzkoa. Beraz, omen lega odoratuko dugu lehenengo, barkatu. Tentsioa berdin, intentsitatea bider erresistentzia. Beraz, kasu honetan, kasu danetan izango dugu tentsioa eta erresistentzia. Beraz, intentsitatea kalkulatu ahal izateko, egin beharko duguna izango da tentsioari intentsitatea zatitu. Beraz, lehen kasu izango dugu. Hemen ikusten duzuenez, polo positiboa hau da, handiena, eta negatiboa hau. Beraz, noranzkoa beti handienetik txikienera izango da. Kasu honetan, tentsioa 10 volt denez, eta barkatu hemen erresistentzia, gaizke jarri dut. Zati bi, hau, intentsitatea 5 amperekua izango da. Eta noranzkoa positibotik negatibora. Bigarren adibide honetan. Tentsioa 6, zati on bat, izango da 6 amper. Eta noranzkoa, berdin, positibotik negatibora. Noranzko hau. Hirugarren adibide hau. Hemen ikusten dugunez, pila alderantziz dau. Polo positiboa hemen dugu eta negatiboa hemen. Beraz, noranzkoa alderantziz izango da. Kasu honetan, horrela. Eta intentsitatea zein, 5 zati bi. Ez da zenbaki osoa, baina berdin dio. Intentsitatea 5 zati bi amper. Laugarren adibide hau. Hemen, volt bat, zati on bat. Intentsitatea bat, amper bat. Ikusten dugunez, bat. Eta noranzkoa positibotik negatibora. Horrela. Bosgarren adibide hau, berdin, ikusten dugu, tentsioa 2 eta erresistentzia 10. Hemen ikusten ditugu zenbakiak nahiko arraroak die. Ze 2 zati 10 ez da zenbaki osoa, ez da oso zenbaki polita. Beraz, egiten badugu, 2 10 izango litzateke, eta hau, polita hau jartzen badugu, izango litzateke, bat zati 5 amper. Noranzkoa, betikoa, positiboa, negatibora, beraz, hemendik beste kalderaino. Eta azken adibide honetan, ikusten dugu bai erresistentzia bastante arrarua dela, 0,2, baina berdin dio, berdin kalkulatu dezakegu. Noranzkoa lehendabizi, 10, noranzkoa polo positibotik, polo negatibora. Beraz, zentzua hau izango da. Intentsitatea 10 zati 0,2 egiten badugu, 50 izango da. Beraz, intentsitatea 50 amper. Beraz, hau izan da dana, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.